Gaurko Euskadi gobernura eltzean ezagutzen genuena ez bezalakoa da. Euskadi libreagoa dugu gaur. Euskadi moderno, solidario, Irankor eta leiakorragoa alegia. Beste entzat, eredugarri den Euskadi bat. Ongizate estatua eta aurrerapen ekonomikoa defendatzen duen Euskadi bat. Espainakolo komotorra bihurtzen ari den Euskadi sendoagoa bat. Eta argi dauzkagu urrengo ilabeteetan ditugun erronkak. Azkatasuna, elkarbizitza eta memoria sendotzea, ekonomiari lagundu eta enplegua sortzea, eta eredu instituzional moderno, ireki eta irankor baten oinarria jartzea. Pri mila eta maika terrorismoaren amaieran urtean izan da. Bi mila eta mabia enpleguaren urtea izango da. Enplegua sortzeko eta ekonomia indartzeko neurriak hartuko ditugu helburu hauekin. Enplegu berria sortzen duten proiektuen txako laguntzako betuetan ditu, berrikuntza eta ikerkuntzarako laguntzak hobetu, bereziki enpresa txiki eta ertainetan, eta ekintzaile gazte entzako programak sortu.